Nik esango nuke momentu batean, ba Bramo. Gasteizko martxoak ikusten. Nik ja dizen salan dinen sindikatuek ez zekela. En ese go, es un ser con independiente, pero una vez va la lean bai, esto, que también hau, erantzune aquí hau boten zuen, dita. Gasteizen paseo da hau, amendeko notizie, eta goxeko zazpiritako, o zigetako, ya propaganda izabaltzen, nak ikusteri, como matizeri, di, ez dakin nun, entrestan, bota gandule propaganda, esto. Ba, buen garako, ero, manifestazioa egiteko da. Claro, nien joko esan, legala, ez da, eta propaganda hori nun egiten zan, oza, nun ataratzen zan, nok zabaltzen zuen. Ba, beti, por ejemplo, niri huelga indarreko huelga, guk ja hor, nik txezeretik ja, horrein txatua, ze ja zuan, ja, langile movimentuen, osartu no, behartute sartut eta behartute erantzuteke erantzuteko, hori ja multiko biztua bat duen eta hori ez da arrako polizia. Eta hori, bueno, egon zuan, beste bat. Eta gehi da beste bat egiten zuen, vietnamita. Orduan, orduan, eki kotxo, gaita, gaita, hori zuen oso ona, vietnamita egiten. Drin, dra. Kontatu arruga zer dan vietnamita bat? Bueno, vietnamita bat, bueno, do, kuadengo lau bat, orduan, ustin izuan, hau ban papel bat, espeziala, makinan idatzi izan, testu, ta, makinan idatzi. Makinan idatzi zuan, testu horrek egin zuan, perforago egin zuan, perforago ero, dio, zabat egin zuan, ez da? Orduen, hori bat-ematek egin zuan makina bat, Horru beste asuntoa zuan. Idazteko makina bat. Idazteko makina bat, goba guka makina txikitxo bat, manuala, oza, txikitxo bat, manuala txikitxo bat, ez da? Txan nuniko ongo dan, bera, txak humo zuan, ja. Eta, orduen, makinan idatzi batek. Orduen, behin hori hartu zuan nien, beste izuan, pote batzu, tindi pote batzu. Eta kodar batez, eta tapa batez, zena batez, eta orduen, epin joan hor zera, alatok, idatzi hori, hori tindi, eta brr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 
goñi sartu, tinki erri, rodillo bat azpasar, eta larrexe, eta jazta. Eta larrexe, eta jazta. Orduen, bat, edo garra bat, edo lako zea. Ese goen fotokopiari, eta multikopistako zozaia ziren kontrolatu eta ego, ezken lako. Eta gero, multikopista bat egitie, ran, gero, oza, makina egitie, oza, eskuse egitie, oba, zuan sistema bat dine, baina ja makina bat ega, eto, ra, ne horretik, horriz. Da horre, da, kustin izan ba hori, bina beti gorde bizala, bestie gorde bizala, eta hori zuan, como el arma fundamental, esto, bina beti. Jenteak ez du jakingo, baina askotan, ekintzaile batzu jausten ziren, poliziak identifikatzen zuelako paper hori, propaganda paper hori, ze idazteko makinarekin jauen idazita. Horre, makin izan eta esituak horre izan, esto. Bidek egin izan lagundin zuat multikopista bat arrapetan, eh? Hanper gazarrupia egin, esto. Eta arrapetan, eta gero txat, uste, orduen hori nioke, bizeko eskuntura da bizan, nabiak duzan gero hori netu batera, baina, bueno, hor txik izan pakarrik horako akzio bat diotena, eh? Baina beste guztiek, gure lehenengotan, fundamentalmente zuan dinamitio, zato zonen, di da, uskin zuan bat bat gobian hori, jazteko. Eta gero tinti eta hori ba ungan, papelak ega erosite gundu da zen, eta. La gero baina eskur da, baina bero, ja, hori ba legalizatze, ero, batxet.